Sagasti Zubeldia naiz. Eta, bueno, ekinetik, aedetik nator. Osea, aurrenetik. Ekin, izatez, aederen lantalde batetik sortu zen. Orduan, hau, aede nola hasi zen, talde batek egin zuen soziolinguistika ikastaro bat, eta pentsatu zuten, ja zeitun bukatzen zala euskara eta euskaldunok, eta montatu zituzten 3 hitzaldi, diagnosia, beste leku batzutako adibideak eta ikusteko, eta bukaeran planteatu zuten elkarte bat, talde bat egitea. Eta hortik sortu zen Arrasate Euskaldun dezagun elkartea. Eta orduan zer, Arrasatera iristeko egin ziren lantaldeak. Horrekin bateratzu emakume taldea jarri zen martxan. Emakumeak esaten duen, Arrasate Euskaldun dugu emakumei gabe, badakigu ezetz. Orduan, hor, hasi zian martxan, aurrenetik hor zegoena Bittori Etxeberria, aeden zegoena baita ere, eta bera irakaslea zen, aekan. Eta orduan, arekin zabiltzan Andrea Gaztek, animatu ziren, eta elkartu ziren, eta esan zuten, zer da guk nahi duguna, eta eurek egin zuten. Marika Saltarin Arana, eta ni hasi nintzen aeden, ekinen ez, aeden. Gerra sortu zen ekin. 98, 1998 inguruan. Oso urte politak bizan ziren. Naiz, Unzalu Aldasoro, Ana. Hasi nintzen aeden, oin 38 urte, 19. Etxean geunden, ja seme alabak hasita, euskara ikasten. Orduan, hor geneukan zeozer hor, itxeko gogu, hor zeozer hor movimentua barruan, eta aukera auki genuen aedera torteko. Eta gero hortxe sortu ginen emakume talde bat, eta poliki handitzen joan ginen, eta gauza desberdinak egiten. Ziur ez dakit hitzaldiak inasi ginen lehengo. Hori ja aprobat astuta daukat. Baina sukaldaritza izen zala danetatik arrakasta hundixen dauk izauena, hasieran, bai. Gerotxu hau, eskulanak. Bai, sukaldaritza gainera karri ginen zen oso sukaldari ospetsuak oengo arginan, no? Bai, baina lehengo gotan bebe, ez zinain ospetsuak, baina ezpe, maiteren aizpa, rerre. Gero, jarri zen en moda, como una moda, la menopausia eta los temas horrek. Ginekologoak eta mondozko esan beste kurtzu batzu, bai. Hor egon zen, beste auki genuen, beste takit 3-4 zemate auki genuen. Eta gero, handik hori bukatu ondoren, ekarri genuen Amaia Vázquez. Amaia Vázquez, bai. Eta sesologiari buruz, emakumien sesologiari buruz. Horrek asko erakutsi duzko. Horrek zabaldu ginen zen asko. Hori zabaldu zuen, abaniko bat izan zen guetzako. Zezan, hain zabala bera, geu zabaldu iten ganden, bera zalako alakua. Mina astin jo genuen. Hain zezan oso ona. Auki genuen deporazkoan. Hortan pasa ziren 7-8 urte. Eta, ikusten zen emakunde eta orduan hasi ziren martxan, ez zeuden. Eta orduan, planteatu zen elkarte autonomo egitea. Eta, hola egin zen. Hau izan zen 85ean. Eta handik aurrera, elkarteak berak kontratatzen zituen bere eragileak eta aktibidadeak antzekoak izaten jarraitu zuten. Antzekoak, baina, geroxego, etorri ziren eragile eta jende berria eta ideia berriak ere bai, eta horien artean dago Leire. Leire Aperri bainaz, eta ni hasi nintzen ekinen 1989an. Sartu nintzen berrikuntza proiektua egiten. Hortik, berrikuntza proiektua sana edo hortik atara zan lehenengo plan estrategikoa elkartearena. Asko pentsatuta gero ikusi zen 3 zutabe landu behar ziela, 3 zutabe garrantzitsuak ziela. Emakumearen garakpena sustatzeko modu integral batean
zabaltzeko gure edapena edo bideratzeko gure jarduerarena, eta baita, barnera begira, indartzeko elkartia eta ahalduntzeko bai nolabait, jabetu, ahaldundu, prozesu hori horrekin danakin jarraitzeko eta independente izateko eta nolabait aurrera jarraitzeko. Ideia hori izan nolabait. Ikusi izan momentu haretan, ingurune sozialean bazazela arlo asko eta batzu ziela zure testuinguru sozialak, ekonomikoak nola eragiten dauen pertsonarengan. Eta horrek ikusi gauen, Arrasaten emakume asko zazela egoera ezberdinetan, eta ikusi gauen berezik igual emakume migranteak zila kaltetuak egoen leizkenak. Eta ez hori bakarrik, ikusten gauen eraberean, nolabait garrantzitsua izango zala emakume hauendako, eukitea aukera bat sareak handitzeko, euren sareak handitzeko, informazioa lortzeko, erantzunak emateko, euren beharrei edo, baizik eta ikusten gauen bai, batzuetan igual kontzientzia, ez emakume hauek, orokorrean kontzientzia falta zauela, igual ez zaben jakiten zatozen herrizan beste hizkuntza bat hitz egiten zala, beste kultura bat, eta aukera polita izan lehikela, nolabait harremanetan jartzeko emakume migrantiak bertako emakumeekin nolabait. Gloriak ekarri zauen proiektua, ikuspegi horretatik horrein da zauen, eta ikusten gauen zala modu bat, erantzuteko emakume hauei eta nolabait, banandu beharrean emakumeok elkartzeko nolabait, eta jarraitzeko herriko emakumeei aldan eta gehienei, danen gana ez ginen iristen, noski, eta zaila da, baliabide asko behar di danen gana iristeko. Baina emakume gehiagori erantzuten joateko nolabait. Orduan, hortik sortu zen, bi proiektu izan ziren, bata harrera proiektua, eta hori batez be Gloriak eraman zauen, eta bestea izan zen kulturartekotasun proiektua, eta hori batez be Amaia Irizarrek eraman zauen, eta gero elkartzen ziren eta batera egiten zauen gauza batzuk eta, baina bi proiektu batera. Gloria González Marko, eta ekinen hasi nintzen parte hartzen egia esan 2004an, eta gero ja 2005an hasi ginen programa berri batekin, Pionero, niretzat Pionero programa batekin, eta programa hori zen batez ere, elkar ezagutzeko eta harrera bat emoteko emakume etorkin berriei, Arrasatera, konpartitzeko kultura, konpartitzeko gure nahia, gure helburuak, eta eskaintzeko ere zer dagoen Arrasaten, zer zegoen Arrasaten, aurrera emateko bizitza berri horretan. Azkenean, zoazenean, edo zeinek nahi dugu goazenean edo zein leku berrira. María del Carmen Paredes Pedriel, yo estuve en el 2006 en Equín. ¿Cómo llegué? No me acuerdo. No sé, por Gloria, pero no sé ni cómo nos conocimos con Gloria. No sé, quizás de boca a boca o no tengo ni idea, la verdad. Ahorita no me acuerdo cómo, pero con Gloria, mediante Gloria, siempre... Zehazki ez dugu goratzen, baina bai, zabaldu genuen informazioa hainbat lekutan, erakartzeko jendea, ez? Orduan, leku batetik bestetik, ahotik, ahora, horrela izan zen, eta, lagunak. Niretza, izan zen oso aberatsa. Alde batetik, lehen komentau dudanez, hori ez, ezagutzea kanpoko jendea, beste kulturako emakumeak, batez ere, eta konpartitzeko gure bizitzak. Porque kontua ez da, gu gaude hemen eta datoz eta ez, kontua zen, konpartitzea alde hortik pertsonalki. Eta gero oso satisfaktorio polita izan zen ere, izatea aukera eskaintzeko gu daukaguna, baiek izateko aukera gehiago egiteko nahi zutena. Azkenien ez ekiten nora jo, zer dago hemen, lan egiteko, edo osasun aldetik, edo inkluso lege aldetik, edo orduan, zen oso aberatsa, alde batetik eta bestetik, konpartitze hori. Gero euskerare, euskera klaseak izan genituen, inkluso egin genuen bizita kooperatibak ezagutzeko, izan genuen bizita gidatua bat,
goian, eta, bueno, irteeraren bat ere egin genuen ezagutzeko Eskoriatza, eta, bueno, egin genituen hainbat jaialdi, egiten genituen, hori Baskariak, Kolonbiako Baskariak, Boliviako Baskariak, amengo taloak, dantzak, oso polita. Hainbat gauza egin genituela, eta batez ere hori, nola sortu zen konfidantza hori denon artean, eta gutxienez daudenen artean hemen, gaudenok artean hemen daukagu hori, laguntasuna, gertutasuna, tenemos en contacto, somos amigas. Ni naz Tamara Perez, eta gizarte zitzailea, eta egon nintzen ekinen 2009-tik 2013-ra. Niretako izan zen nire lehenengo lan esperientzia. Osea, unibertsitatetik urten, eta urten zauen lanpostu bat, 6 hilabeteko lanpostu bat zen, ze aurretik intzan diagnostiko bat emakume migratzaileen inguruan. Bueno, aztertu ziren hainbat beharreta zazela herrixan, eta bueno, erabaki izan jartzea martxan proiektutxo bat eurei zuzenduta. Bueno, kontua zen, orduan, hasi zen migrazioa handitzen, baina zauzen migratzaileak arrasaten. Eta konturatu ziren, zaukiela beharrezko asetzeko batez be, kulturalki eta ezaukiela nun bilatu erantzunak. Orduan, zein zen kontua, ekinetik erantzunak ematen zotzagun, bai? Karo, eurak be, ona aterrizatzen zaudien, jakin barik ez herriarena, ez da Euskal Herriarena, askotan besta. Orduan, gure helburua zen, momentu horretan, erakustia zer zan arrasate, zer zerbitzu zauken arrasatek, zelan bizi ginen hemen, zelan hitz egiten gaben hemen, lehenengoko nozino horrek. Ze eurek ezaukien nun topau galdera batzuei erantzunak. Orduan elkartzen ginen, eta etortzen ziren herrialde desberdinetako pertsonak. Ez ziren, talde mistua zen. Eta bata bestiakin laguntzen ziren, pizkat behitu banifana zona eta lagundu duzti honetan. Eta hori hasieran hori itzen gauen. Ni Edurne Gorriaga naiz, psikologa, unibertsitatean egiten dut lan, eta ekinen agertu nintzen 2007-2008 eta 2015 arte. Ni ailegatu nintzen pixkat kasualitatez. Etorri nintzen 2006an Arrasatera bizitzera, garai horretan nengoen tesia egiten, migrazioak, osasun mentala, generoa, kultura horren inguruan, eta beti gustatu izan zait parte hartzea komunitatean. Eta pixka bat bilatzen, topatu nuen, elkarte bat, emakumekin lan egiten zula, eta hemen agertu nintzen, aurkeztu nuen ere burua, eta, justu garai horretan nik uste dut ari zirela egiten diagnosi hori eta Marak aipatu duen diagnosia, uste dut Mari Gisasmendi zegoela zuzendaritzan, eta hasi nintzen pixka bat laguntzen, txostenak egiten, ikerketak egiten, taloak egiten ere bai, plazan, eta horrela hasi nintzen, pixkatxo bat. Zuzendaritzako esperientzia oso ona izan zen. Asko ikasi nun, zeuden emakumeak oso potenteak ziren emakumeak kooperatiban ibiletakoak, ikastolan ibiletakoak, esperientzia handiarekin, eta polita izan zen, igual izan zen ere lehenengo aukera, zen izan ere lehenengo lana, baina izan zen ere lehenengo esperientzia igual kudeaketan. Eta ikusten elkarte batetik edo erakunde batetik nola askotan erabakiak hartu behar dire eta gauzak egin behar dire, eta asko ikasi nun. Hasieran pixkat isilik, gero ja parte hartzen nuen gehiago, eta horre egia da, egon nintzen, bigarren aurdunaldia, bigarren aldiz aurdun gelditu arte, ezin nulan ere biziarekin eta ja utzi nula, baina urte desente egon nintzela hor. Ni jasonenaz, eta ekinen hasi betzen lanien lehenengo zuzendari fan egon nintzen, urte aspue, aporra bat abandonata behifiragoen zuzendaritza urtetxo pare baten, baina trideak 15 ja eragile moduan, hasi nintzen lanien, ekinen, eta niri topetan jaten aporra dana, giza administrazio lan eta daia bitarikiela,
Eta, gero, beste eragileekin, ekinetik pasatzen ziren beste eragileekin, elkarlanien, osatzen ziren gauza guztiei aurrein eta proiektuen kudeateka. Ni leirenaz, eta esango nuke egon nintzela ekinen 2013-tik 2016-ra, golakon bat, 3 urte egon nintzen ekinen, eta hor, teknikari xak edo izan gitzen dinamizatzen ekineko jarduera desberdinak, hausoko eta lehen kontatu ditugun metruke emakumiekin antolatutako ikastaro eta tailer desberdinak, harrera zerbitzuen bebai, eta bestelako proiektu desberdinetan bebai, horri bilegitzen. Hausokon planteamendua etorri zen proposamen bezala topagunetik, ez? Eta zen apurtxo bat hausokide figura horretatik euskarara hurbilpen hori ematea, ez? Eta zen euskara harrera hizkuntza bezala agertzia, ez? Eta zentzu hortan bebai jatorri desberdinetako pertsonak elkarren artean harremanetan jartzia euskarara hurbilduz, eta aldi berian bebai bazauken parte bat zala euren jatorrezko hizkuntzei be aitortza bat ematia. Orduan, uztartzen zituen bi parte horreik, ez? Apostu bat euskara harrera hizkuntza bezala erdigunean jartzeko, ez? Eta euskara ulertzeko tresna bezala non jatorri ezberdinetako pertsonak harremanetan jartzeko aukera ematen zauen, eta beste alde batetik bai jatorrizko hizkuntza eta kultura guzti hori bai aitortza bat ematia, ez? Eta egizia da, hasiera baten topaguneekin egiten zagoela urteko ulkarmen bat, baina edo, gauza guk izan horien, fuenzan, dere lepue hartzen, ekinen berkan, eta herri zen berkan. Eta harrera zerbitzua deka zegoen ja ekinen, eta nolabait konturatu ditzen, harrera zerbitzutik bazala aukera interesgarriak eskaintzeko euskarara hurbilpen hori. Batetik ekinen bertan bazauelako ja hausoko, eta bazalako modu bat bai, apur bat euskararen bildir horreaz etozenei, beste eskazio bazaguru haua, eta inkluso igual lagunko jau bat espentzeko aukera. Eta orduan ja, harrera zerbitzua udaletxian kine hitzartuta zauen, eta erabakizar, aurkeztia udaletxe bai, ia hausoko bazauen aukerek udaletxeak iritparden baten bidez, lotzeko, eta holan apur bat, topagunia beti ikidogu onduen, beti ikidogu bidenagen, baina momentu baten hausoko arrasaten bere dirien zauen, beti be, topagunieko dinamizataileak eta koordinataileak bide lagun izan ditugula. Hausokok eta hausokoren dinamikan baitan sortu diezen ekintza desberdinak, urteroko hausoko jaixak, ez? Bai sortu dauela, dinamika bat, non jatorri ezberdinetako pertsonak elkarrekin partekatzera jarri diezen, euskeran bueltan, ez? Eta ez dauela beste antzeko markorik, ez? Non jatorri ezberdinetako pertsonak euren hizkuntzak, jatorrizko hizkuntzak oso anitzak izan da, hori, ez? Horrelako marko baten eta euskeran bueltan partekatzera jartzen dienik, ez? Eta guk horro ikusten gendun, ekinen 3 ardatzak edo gure erronkarik handixena beti izen da uztartzia kulturaniztasuna edo antiarrazak erisa, hizkuntzia euskeria bera eta emakumeon eskubideak edo feminismoak, ez? Eta emetruken proposamenak bai jartzen zozkun pixkat 3 ardatzoiek edo elkarlanian edo, ez? Orduan, marko horretan ikusten gendun bai, hausokora tortzen ziren emakumeak, euskatela ezagutza, esperientzia, informazio pilo bat euren jatorrezko herrialdetatik etortzen zana, baita bat ez gendula elkar ezagutzen. Elkarrekin bizi gara, herrixan bizi gara, eta ez dugu elkar ezagutzen, eta emetrukek ematen zauena aukera hori, ez? Hausokon apurtxo bat esergien konturatzen horrekin, igual interesgarria izan alzan beste marko bat sortzia, bakarrik emakumezkoena izango zen marko bat, hortik partekatzen jartzeko, ez? Eta hor, emetrukeko marko horretan, gogoratzen dut, antolatu gendu zela, jena tailerrak, beste taluak iteko tailerrak bai, ez? Baina, dantzak, inkluso, ez? Jatorra ezberdinetako dantzak. Orduan, zan hor, emakumeon esperientzia konkretua, ez? Edo genero ikuspegi hori ekarriz, alkar ezagutza euskeran bueltan, eta pixkat kulturaniztasunaren ardatzo horretatik bat egiten zauen proiektu bat, ez? Inkuz dut hor betiko erranki izan dela
kanpotik etortzen dienak prest dauz ati hau jotzeko, sartzeko eta euskarara hurbiltzeko ahalegin egiten dago eta behintzen dauki aukeria probatzeko, hau ez da ezer usata bari hartu. Zuk ezken egiten duzu eta auzokide asko ditugu, auzotarrak joti falta. Eta auzotarrak die azkenien herri honetan jaitxe dienak, euskal hiztunak dienak, eta horren jeti faltan ez botatzen ditugu. Guztet askoz beratzago izango zala, nolabait orekatu haua izango balit taldearen izaera hori, ezta. Beti izan da gure erronkia, beti azken urtietan auzokoren eskaintza bat egiten minunien herrire, gure fokua beti zegoen auzotarretan, da euskal hiztimetan eurek zaukielako nolabait bide laguntza horinteko aukeria, eta hor dau, gure fokua ondio gale guztot hor dauela. Horrek asko abenaztuko leuke, asko. Bai, eta nolabait erronka horrek jartzen da berdigunean jatorrizko pertsonak edo hemen jaio izan gareno daukagun erantzukizuna, ez? Guzti honekin, ez? Ni olatzai eta ni sortunuan azkintzanekin 2006ko otxailan. Ni lehenko padez etorri entzan nian, bazaz dagoen, guantxe bizizia gaitxik preuta, eta tokoan nuan leku bat, berez izarritzako, aparte de poste ikasi, ez dekixi barezta, beste gauza bat, barri bat ikasteko, eta gero leku bat, jende desberdina, azkai desberdina, jende emakume asko libezela, bere arazoekin, bere gauzekin, eta ez egiteko leku bat bai askotan. Aparte, ikasi, itzegin, eta partekatu gauza gure artean, igual beste leku baten ez tozula itzen bai. Nire kasuan bintzat, nire oso dut horregaten. Psikologo modu bat izan zara, puro bat. Psikologoekin egotia, baina lagun artean azken nian, eskabat. Soy Suado, Salacana, vivo aquí en Arrasate y soy del Sáhara. Y empecé aquí a venir aquí, pues, principio de 2017. Pues para mí es que como una familia. Me han acogido como si estuviera con mi familia, me han ofrecido todo lo que yo pedía, de recibirme con cariño, de enseñarme desde el principio, de sentirme muy a gusto, de enseñarme cosas de euskera. También me ha enseñado a vivir con otra gente, de conocer amigos nuevos, de sentirme como si fuera de Arrasate. Andar por la calle muy a gusto, con más seguridad, atreverme a hablar con gente euskera, como saludar, no hablar, pero entender, si me hablan en euskera, pues yo lo entiendo. Y también lo básico, pues ya me atrevo a hablarlo en euskera. Y eso todo fue gracias a Ike, porque en un principio fue Ike lo que me enseñó todo esto, lo que tengo aprendido del euskera. Que ha hecho muchas cosas, charlas en el instituto, que me han llamado, que 2 años seguidos dando charlas de cuarto de la ESO, y de allí también yo he aprendido mucho que no sabía, incluso del Sáhara, de la cultura musulmana, de muchas cosas. También contar cuentos, que también me han llamado muchas veces para contar. El último ha sido el jueves y ha sido una maravilla, que me he encontrado con mucha gente que le ha gustado y han dicho que puede hacer más cosas de este tipo aquí en Arrasate. Y que más actividades, que siempre nos ofrecen hacer actividades y nosotros con mucho gusto pues estamos disponibles. Por lo menos yo, que me encanta y aparte que puedo aprender más cosas, pues. Oso politxein dugu eta, horreka jarraitzen dugu beratzen, askotan, que hori eramaten dugu bentzak gure alde, ni bentzat, bentzako 10 ginean uste hor, aldian, eta oso 10 pertsona gehiaderen edo nixe, eta oso pertsona bentzako oso importantiak zen dira, betik laguntzeko gondia, eta
merezi dutena betza. Ba, ni Eider Fumalde Pagoaganaz, eta 2015aren bueltan hasi nintzen, ekinen, orduentik naz ekineko partaide, eta, zuzendaritzako kide gisa sartu nintzen, eta hala jarraitzen da. Ni Montzenaz, 2012an lan egin nauen ekinen, eragile bezala, eta gero zuzendaritza batzordian, 2014 edo hasi nintzen. Zuzendaritzako kide izatea da ardura bat, daukitulako konpromiso batzuk dute beharra eta, baina batez beda aukera bat, ezta? Partekateko, ikasteko, eta aldaketaren parte izateko aukera bat. Eta, antolatzen ditugu loza pila bat, gure eragileak, la bomba, eta gaur egun dauzenak, eta horretik egon dienak, eta, kriston lana egiten daue, eta, kolektiboan hartzen ditugu erabakiak, eta taldian aritzearen militar hori da zaititen duguna, eta itako hori da zuzendaritzen izatea. Ikuspegi diferentiak biztaratu, lantaldea, ze azkenian batzen garenok zuzendaritza bileran, bakoitzak bere ikuspegia dauko, bere bizitza, baina arlo diferentetatik batzen gea, ikuspegi desberdinak batzen ditugu eta akordioetara heldu. Azken finean, eta danak elkartearen ongizaterako. Gogoratzen duten momentua izan zen logo aldaketa inzanian, logo aldaketa horrekin batera iruditzen zait pixkat elkartia ekarri genula gaur egunera. Ze momentu hortik aurrera, igual konfidantza gehiagorekin lanin gauen, guta sinisten gauen geixau, ordura arte, aurrera botatzen gauen, baina ez dakit horrek beste egote bat eman zigun, eta enpoderau inginen nola bait. Ze izan zen, herriei erakutzi, zeintzu ginen, ordura arte indako guztia bai, baina ja, aizue, serio gatoz. Hori doko baita ekine politzea ez da ikastaro, jabatze antolatzen die, oso desberdinak beraien artean, batzuk balduntzeari begira, beste batzuk norberaren osasuna ero zubipirua ezagutzeari begira, eta jente askok ezaguten dauekin ikastaroen bidez, eta hori oso polita da. Bai. Hola, buenos días. أنا اسمي مليكة ملعيني مواطنة صحراوية عاد لي هون في البايس باسكو من 2009 وفي موندراغون من 2012 مقيمة هون في موندراغون أنا وعائلتي ونحن عضو من جمعية أكين. Ekin para mí la verdad que digamos ha sido como un psicólogo para mí personalmente porque digamos para mí poder contar mi experiencia, cómo es llegar aquí a España, a Euskadi, para mí digamos es liberador. Para mí ha sido una terapia propia que aunque yo haya ayudado a los demás, pero creo que me ha ayudado más a mí que a los demás. Nire izena Oian Epilen Entxaniz da, ni hasi nintzen 2013an ekinen orbitan, pululatzen. Hasiera baten hasi nintzen nire kuadriako bat Leire Estevez eragile izan zalako hemen, eta zuzendaritza batzordian sartu ninduen. Eta gerora, egonaz ekintza ezberdinetan parte hartzen, eta proiektu ezberdinetan, bereziki bizikidetza eskoletan sartu nintzen 2019an, eta gero aurreko urtean egon nintzen egonaz oin arte eragile bezala ekinen. Pentsatzen, ontxe momentu honetan, eta pentsatzen galdera horren inguruan, ekinetzako zer izan den, emozio naunaz asko, ze nire garai horretan ez nagoen euki garai oso erreza, arlo personalian eta
emozionalian izan zen pixkat gora beratxua, eta ekin izan zen etzat, sustrai sendo bat bezala, konprometitzen ninduena bizitzako parte batekin, eta horrek lagundu zuzten pixkat ipar bat eukitzen. Eta gero batez du, esango nuke, oin, azkenengo urte honetan, egona zela eragile bezala, izan dela, kristoneko esperientzia, izan dela erronka eta gogorra izan da, azkenean pertsonekin lanian gauzenian, nahi dozu barita magiko bat eukitzia, dauzen errealitate goerei aurreitzeko, baina ez dauz, orduan hori gogorra da. Eta arlo sozialia lan itxia saia da, eta prekarioa bai. Eta bestaldetik dauela alde positiboa edo alde, ez dakit, erronka horrek atara dauela niretik gauza asko ez ditunak ezagutzen bez, ez? Orduan, holan osotasunean ekin izan denetako kriston aukera eta kristoneko esperientzia arlo personalian eta kolektiboan bai. Albidetu duzta nire inkietude sozialak garatzen eta baitxa feminismoa modu kolektiboan bizitzen eta kolektibidade horretan parte hartzen. Bizikidetza eskolak sortzen die pixkat abiatuta Malikakin hitz egin dukun egoera honetatik, ez? Sortzen da azken finean, ikusita, bizi garela gizarte arrazista batean, testuinguru arrazista batean, zeinetan badauzen jarrera batzuk indarkeria dienak, arrazizakeria beste indarkeria batzukin batera. Noski, bizikidetza eskoletan beste indarkeria batzuk lantzen die gaur egun, baina bere garaian hortik abiatu zen. Orduan, ekin elkartia beste pertsona batzuk esplikatuko zaien bezala, garaian sortutako beharrei erantzuteko moldatu itxen da, eta sortu zen, bizikidetza eskola sortu ziren behar bati erantzuteko, momentu horretan arrazakeria edo indarkeria horri aurre itxeko. Eta nun jarri zen fokua hezkuntzan, gazteekin jarri zen fokua, ikusita zela eragite esparru bat potentzia handia zaukana, Y digamos que las charlas, el proyecto de charlas a jóvenes, digamos, en el instituto, en Arizmendi, en grados, para mí me parece un gran proyecto, porque no solo venimos nosotras, sino que suele venir gente con diferentes problemas y cuentan cómo es su experiencia en la sociedad. Y me parece que es un proyecto extraordinario, que no tiene que faltar, y que tiene que ir hacia adelante y si es posible que cada vez vaya mejor y que se vaya mejorando y digamos para mí es muy bonito y más cuando te encuentras con alumnos que se interesan, que te preguntan, que quieren saber más. Incluso ha habido clases que nos decían, por favor, queremos una hora más o un poquito más. Y la verdad que eso está muy bien. Yo estoy, la verdad, encantada con los talleres. Ni laurinaz, ondara bi urte sartu nintzen ekinen lanien, eragile bezala, eta Elisa horretik harrapana eduki dutela ekinekin, relebua atzearen zabizan perresa, eta lan erritmora egokitzia bez. Baina gauza asko ikasten ditu bidean. Oitutan nuen igual esku hartzeiak itxera jentiakin, kalien, eta honi ezagutzen beste mundua. Eta politxa izan da. Politxa izan da. Ni mimixenaz, ekinen oindala 11 urte hasi nintzen joskintzako klasiak emuten, orduan jabetza eskolatan hiltzen nintzen, zuzendaritza batzordean behiago nintzen orduan, eta ondala 5 urte, zauen erabiletariko batek itxitzen zauela, eta jakintza ikaskeka bentzat honen inguruan, ekinik itxenan dauzen inguruan enkibarik, gogodanekin etorri nintzen eginera, eta egontzen lehengo 3 urte jasonekin, eta gero dela 2 urte laurikin. Oso etapa desberdinak izan die, jasonei urte batzu zoian ekinen lania, eta ekinek erringo bat zaukon eta trena martxan zaban, baina tren horrek beste bideo batzuk hartu ditu jente gaztiagoa, ni apurtxoa gaztiagoa jasone baino, eta gero lauri gaztiago sartzerakoan.
Eta erandaketa handi xauki dau, eta uste dut Nikolan ikuste dut ekin, ez? Egon bien eta kasen egon garele eragileen arabera, joan dala ingurua eta erabilen arabera eraldatzen. Eta eskerrak aurretik egon dien danei, eta etorriko dienei. Segu beha itxiko dugu eta itxiko dugu beste batzitok isa. Gaur egun, ekin gauza bat baino gisa ondala zago duke, gauza pila bat ekin, eta horren barruan, ekinen barruan, 3 ardatz ezberdin daukogu, aniztasuna, budismoa eta euskera, eta horren baita, proiektu ezberdin dugu. Proiektu pila kogu, aberra sakontalde zahazten. Bai, hori da. Harrera zerbitzu hau, Bizikidetza tailerrak, Trute eta Usoko, jabete ikastaroak, gero herriko eragi ezberdinekin elkarlana, deikeko talde gutonakin, mugimendu feministakin, euskal mentzan orokorrien. Azkenean momentua momentikoa, ez? Dauko gure proiektua, baina bero da zen dauza aterrizan, horre goten dare. Gainera ez, nik uste ekinean ezaugarri handienetako bat beti izan dara, ez? Igual, beharra identifikau azka eta horri erantzu, bez? Bai. No, garaian aldatzen doien niniak zanartia, horri egokitu. Eta oin, martxan daukoguna golan oso potentia eta importantia da uste horrena, ona gara uste horrena dalako. Eta hilero ekintza antolatzen dugu, eta gure ardatzorekin lotutar, eta sartu dugu bai memoria historikoan aldatza, eta onda bez, buru belarri, horrekin kanuz buru belarri. Bueno, ben ikusten bazo hor bai, ilustrazioa, olaian denitok eskoitzako gazte sortzai eta madrioza egitako ilustrazioa, kamisera gatak gutxu bai, eta osakatak gutxu monekin, eta jamin gure kutsa, ez, harrera zerbitzuan ikitun dugun kutsa marabilloso hau, eta Kutsa ilusinez beteta. Hori da, ilusinez beteta. Lan ez roteta. Lan ez beteta. Eta zabalik edo zine kutsa hau betetzeko. Bai.